Bueno, nahi izena Mikel Urkia da, 33 urte dagot, eta Aloña Mendi Areto futboleko jokala iso naiz. Urte asko. Urte asko. Dagot eta nabil jolasten, bai. Bai, hasi ginen nian galdezka, nik eskatu neben veteranuetako bat eta zure izen agertu zen. Bai, holaxe da, ja banabil futbola eta Areto futbolak ja urte desente jolasten, eta bueno, bai, ja urte etxo batzuk bai da. Denboraldia ja bukatuta dau. Bai, denboraldi erregularra amaitu da, toan ja playoffak jolastea tokaititxaku, Liga Baskari egoteko aukeria dakulako, eta bueno, horretan gabitzen prestaketan. Eta ja behin bukatuta, planteo dozu zure buruan nahikoa da, onaino? Begira, aurreko urtieko udan, zalantzea berdinak genuen, jarraitu ez jarraitu, baina gero iraila iristen da, eta azkenean taldekideekin hasten zera berriz itzultzeza, beste gogo batzukin hasten zera, energia berriztatuta, eta ostras, zaila ez ezatea eta ustea, ez? Eta aurteme tesituria berdinean hau, gorputzak aguanteen dituzten bitartean, oingoz jarraituko got beste urte bete, segurazki, baina hori, dana gorputzan araberako izango da. Gorputzaldia eta ilusio pentsatzen dut, ez? Dena esaten dago berdina, ez? Ilusio galtzen da momentuan ez dagoela merezi garraitzia. Bai, alaxe da. Hori, Areto futbola hasi nintzenean, kriston ilusioekin hasi ginen, eta nik uste dut urteak aurrera fanalabe, ilusio hori ez dela jaitsi, ez? Eta azkenean hemen kirola beha baino gehiago da taldekideekin egoteko aukeria eukitea, eta gona etorten garenok egunero horregatik da bat, ez? Futbolian edo bolibolen jolastu berdin dago, azkenean da taldekideekin egotea. Izango zara, talde jokalari gazte asko dauz, senior taldian, aita moduan, ez? Esan gura dut, oreka ipintzeko... Bai, batzutan zirikaketan dozta egin adineatik eta guzti, baina, bai, azkenean, hasi nintzenean jokalari batzuk 19, 18, 17 urtekin hasi zian, eta ia urteak aurrera fanala, eure adina hartzen da bitz, eta ostia, eurekin aurrera egitea urte horretan ziarbe oso politia da, ez? Eta ez dakit batzutan papel hori hartu beharra dagoen ala ez, baina bai da zehose politia, bizitzeko. Dena dela zu Areto futbolien zauzenetik, zaiak evoluzio ondixo oki dago. Trebizten aurretik komentaien geben apuskat, ez? Zela Areto futbolak Aloña Mendixak historia luzia dagoen, bere gara izan injarra askokan oinatin, gero taldia desartu izan arrazoi batzungatik, eta ondela urte batzuk berriz hasi izan, hemen herriko pertsona batzun esfortzu ondixagatik, eta gaur egun berriz hartu duen jarra, eta hori, eta zailak ikusten da evoluzioa ondixea dagoela, zela sekzio barrixa sortu dian, kategorixa berdixa sortzen da bitz, eta hori ikusteko oso politia da. Areto futbola asko aldatu da, zuzeu hasi zinenetik? Ez da gehiago esaten. Azkenean ni bai gogoratzen ez, ondela 15 urte, nean egia jolasten baita, eta guen etortu ginen ikustera ostirel gabeetan, eta nik ez da gehiago esaten asko aldatu denala ez, baina oso desberdina kanpotik ikusi zela jolasten egin, eta erosu barruan jolasten egotea ez. Segurezki asko aldatu da, baina evoluzio progresiboa izan da, ez zara konturaketan beste. Eta Mikel Urkia, nolako jokalarixa da? Claro, Areto futbola espazio txikina da, 5 jokalari, atezaina eta 4 jokalari. Hori da. Neri beti kanpotik pentsuxat, izan bila dela bat oso teknikua, hola da? Bai, azkenean Areto futbolan be rol desberdin asko dauz, jokalari rol desberdin asko dauz, batzuk teknikoak, beste batzuk gogorroak, batzuk harinagoak, orduan nik uste dut garrantzitsuena dela ekilibri bat egoitea ekipo barruan, gu badakun bezala ez, igual nire fuertia kalitatea ez da, baina beste goza batzuen konpensa egin du, eta hortan gabitz, aldu nenean balixua aportaien ekipuari ez. Ze importantia da, ez? Bereziki veteranotasuna mantendu, baina azpiti jentia erakartzia, ez? Bai, justo lehen komentaien entzuna be, bai. Urte honetan ziar, azkenean injarra hartzen fangaren nenean, kanpotik behar jentiak ikusi dau, ez? Talde honetan evoluzio bat dauela, eta urtero kanpotik jentia etorri izan da. Orduan, nik uste hori oso seinale hona dela, ekipoan evoluzioakiko, ez? Mikel Urkia, veteranua da Areto futbolian, baina ni Mikel Urkia futbolian bez autu dut. Hau da, etorri zara askoa gainetik, kantxa urdinera. Zer rekordo dakotzu zure futbol garaikoak, Mikel? Urte asko pasau dela orduztik, onio batzen da faltan botatzen da, ez? Noiz hemen partidun bat jolazte asko gainean, nik oso rekordo ona ditut. Hankeko agoan taldia batik baita, kirola batik behatik, eta hori, esaten dut zutena. Urte asko pasau dira, baina, gogora ezten hona dakot, ez?
Esan duzu gainera lehen, Ixa areto futbolian baino urte gehiago mundu dituzula. Bai, Arroia zula bintzat. Hori da, preferentetan ez da izmatu urte ingoneke, beste laupa urte eta hemen ja besan beste nabil, ez? Azkenean urtiak aurrera doiaz eta, bueno, ja, bai urte itxo batzuk bai. Zuen taldi ikusita, zauzei batzuk, futboletik etorritakoak, salto naturala da? Enak jakingo esaten, azkenean kirola antzerakoa dala esan lehike, baina realmente bastante desberdina da, ez? Beste ezaugarri batzuk hartzen ja kondutan. Ez da naturala, no ez? Naturaltasunez egokituzeke kirol honetara, baina beste ezaugarri batzu dako eta nik uste futboletik etorri garen jente askok akats berdinak inula ez, eta ikasi berri izan du, 3-4 detailetxo, areto futbole jolazten ikasteko. Besteak beste, jokatzeko eremuak ez dago lako zer ikusirik. Ez, hori da. Jokuan, erritmoa, fizikoa, hori eremuak, baloia bea desberdina da, eta nik uste hori ezaguarri horri danak bai egiten dauela kirol desberdina izatea. Baina, futbolerako ikuspuntua jokuarekiko eta hori, betzatzen dut, gero hemen antzerako izango da, ez eta jolasgunia diferentia izan. Bai, balio asko, bai alkarbanatuak, eta zentzu hortan ikusten da, futboletik etorrian jentia ebe, hilabete gutxi batzukin askar hartzen dagoela, ez? Hemengo funtsesko ezaguarri horrek eta askar adaptatzen diela. Zer mundotzu zuri areto futbolak, Mikel? Puska lehen komentein notzuna, nik hemen topa gotena da laguntaldia gehiago, ez? Ez da hainbeste kirola, baizik eta hemen dakun familia, dakun lagun taldeat, eta niretzat garrantzitsuena urtero eta atendan ondorixua beti berdina da. Hori, hemen importanteena taldia garela, eta ni horrekin geraketa naiz. Laguntzen dau, armaietan zaliak badakik edo ez da gehiago diala, babes hori be eskertuko dozue, kantxatik, igarri jenda, ez da? Bai, igarri jenda pila, lehenengo urteetan hemen ez zan ixe jenterik egoten, eta atzelengo urteetan ikusten da gero eta jente gehiago bat horrela, eta hori pasada, guke aldagelan be, kantxatik kanpoare komenteien du, ez? Zela, gero eta jente gehiago bat horretan dela, eta pasada, hemen egoten den ambientia, kantxa urdina berdin dau, zapatu omeka jentia etorten dela, eta guretzako pasada bada. Taldera bueltauko gara. Zein da zuen taldian ezaugarririk importantiena? Igual belaunaldi ezberdinak bateratziana eta danok norabide berdinean egitiana? Bai, nik uste dut gure funtsezko balioetako bat hori dela, ez? Lortu dula beti familia bezala aurrera egitea, talde danetan bezala momentu hobiak eta momentu txarragoa dauz, eta gure alde fuerteetako bat, alde indartsuetako bat da hori, ez? Beti jakin izan duela aurrera egiten, arazoak edo momentu txarrak egon dian momentutan, eta ni horrekin geraketen naiz. Aizialdixan, ze egiten dau, Mikelek? Dagotzu nian? Dagoten nian hori da. Ez, laguna egin egon, bikote egin egon, eta puskat familia egin bebai, eta denbora hori aprobetxen saiatu, mendik kanpora, ez. Atzen ikusten ditugu areto futboleko gaztetxoak entrenatzen. Gule ematen jokalari izateari jarez gero, Mikel? Ikusten duzu zeure burua entrenatzaile moduan? Egiz esateko gaur egun ez du plantea guen jok. Egiz esateko jokalari moduan gehiago ikusten az entrenatzaile bezala baino. Zatik batzuten erraza muten dagoen arren, bere zailtasun dako entrenatzaile izateak ez. Kirola ondo ulertu bidezu eta gero jokatziez gain taldea dagotzu gestionatzeko, pertsona dagoetzak dakon ezagurrixekin, arazuekin, eta nik ointxe hortan ez dut ikusten ere burua hor, baina urte batzuk pasago gala, ez dut esango esetzik, ez? Alegia, jokalari dan orok ez dagoela balixo entrenatzaile izateko. Ez, para nada gainera, ez? Nik uste dut hori, esan dut zuten apuskat. Bere zailtasuna dakola eta jokalari bezala dagotzen ezaugarri eta balixuak ez diara berdinak hori entrenatzaile zailean, ez? Eta batzuk oso naturalki emuten dabe pasua, baina bestatzuri gehiago kostatzen izate. Gu pendiente ongo gara, ia salto hori emuten dan eta egun baten igual abisoko dut. Elkarrizketa goratuko dugu. Hori da. Mikel Urkia, eskerrik asko. Eskerrik asko zuri Mireia.